Bene, Xabik joten daue gitarria, eta bilbotarra da, gero Mikelek pianua, eta bai bilbotarra da, gero neuke gitarria eta abestu itxen dut, eta plantxearra nahiz ni, eta Juan eta Josu be bai, plantxearra dira, Josuke bajua joten dut, eta Juane baterizia. Taberna horren bai batian, revolver baten tamborrian. Joten dugun estilua igual, ba, eta hirurogeita hamargarren hamarkadako lan rock, country rock edo estatu batuetan. Hasi ginen karrera berdin ikasten, da ezagutu ginenan, da hasi ginen bera eta bisoko lan, ba geratzen abestitzak egiten da lan, hasi ginen apurat lan popero, pop rock da lan, eta ja, eukien duzen lau edo bosta abesti, da gerrago genduzen nire txien. Da guztau jakun, da gentie guztau jakun da orduen, da, esan gondun, ba, sortu behar dugu banda bat, da... Berak ezagutzen zeba Mikel, bai, eta neuke Anaia, Josu eta Juan laguna be bai, beti gani berekin jota eta orduan taldia sortu, eskate, ba, honek ba, komponente berri sakartu eta... Eskatola, pentsatzen izen batzuk eta... Ez dakar, hola... Eta urten zan izen hori, da Gustau Jakun, da hori hartu gandu. Euskaraz abesten dugu, baina estilua oso amerikanoa da, orduan... Amerikarra estilua orduan. Guri gustatzen jakulako da gust musika horrega asko disfrutatzen dugu, da orduan ba, nahi dugu ba, bestik be disfrutatzen musika horrega. Zeinan pizkatola pop geixa behitzen hasiera baten, baina gero ja, ikusen duan ba, hori zala igual, gure gustuko bidia edo eta hori hartu gandu. Eskutatzen dozuna Ubegira bakoitzian, yeah. Dukugu nahiko gatxan zehiatzeko, normalian? Zora luzen. Da, juten gara, bai, ero dauke lokal bat, da, juten gara Mikel Dani, zora luzeraino. Zehiatzera. Dela, jun izan gara, grabazonik eta lako lekuetara, bai, bilborrok. Bilborrok, baina gehitzen bat, zora luzen. Guztiak zeure gainean, zure gorputza bezala. EP bat grabatuko dugu datorren hilabetean. Lau edo bost kantu eta... Bai, hemen El Tigre Studios deustu. Bo, bera, ikusi gendu nolan izan. Ikusi gendu nolan interneten da holanda. Esan gendu, apuntoko, ez que, asiran esan gendu, jo, zelako rollo hau dana betetzia, yeah, no seke, baina, egin gendu, da, ba, gero, ba, geixenak, ba, familiarrak edo euren lagunak edo holan, baina, bueno, azkenen lortu, azken, ez gendu petzaten beste diru lortzi, baina azkenen lortu gendu, da. Iru genduan, limite minimo, no seke, eta horrez gara helduko, eta segiduan. Ja, azkenen, azizan gentie diru esartzen, da, bai, harritxupe bat. Lehenengo kantuak badaka, hola... Bai. Paldeko batek, bizitaben historixo batek, bat buruz egiten dago berba. Igarrena... Zinzen igarrena? Ba, horrek, ba, pizkate, hola... Bai. Zer country ambienteko, hola... Ba, taberna baten, eta... Ba, erako, lapurreta bat edo, holako sozer. Pizkat, ba, hori, ambiente horretako letra bada. Once upon a time, I was a good boy. Letra gehienak berak egiten dituz, baina hirugarren astitxe ingleseko edana Josu kendu da, bakizte. Ardan berak jakingo da, zena. Since you take me downtown, my blood is dry. Ogarrena, ba, bueno, ez dakit, ez dakit hola historiz handirik. Bakotxak pentati, zeri buruz doien. Entzutia eta berek esatiak. Bueno, Crazy Wheels Banden partetik eskerrik asko eta aurrengo arte. Agur.